Nere lagun arrai horietako batek egin dit ederra. Oporretara joan da eta bere txakurra zaintzeko eskatu dit. Ez naiz ni oso txakurzalea eta aiara etorri naiz txakurrentzako hotel batean txakurra ustera. Baldakizue nola izena duen txakurrak. Eta ez da broma. Sara izena du. Sara, torri? Torri. Gaitza, Sara, egunon. Egunon. Hola, Sara. Zainduko aldezu ego? Dudai gabe. Hau da txakurren hotel bat. Hemen jendia juten darian oporretara edo beste edozein arazo dauzkanian, gu txakurra zaitzaizkiogu. Eta gero, bueno, ja aldutenian txakurra hartu, eramaten dute txakurra, etxera, eta jazta. Goizian azte galanian, eta lehengo goza mendira jutegea pasiatzea. Paseo behar bat emateio, etortzen geha, baskariek emateitugu, nik usten dugu aberse txakurdi joazten egun hortan etxera, bainatzeko, preparatzeko, eta hola, eta gaude egun guztia behemen, aktibidade ezberdinak iten txakurrekin. Txakurrak sartzeanen eroso sentitzeia, hasieran kosto daite zaie? Danetik dago. Normalian, 100% txiki bat badago ohitzen ez dara, baina normalian oso ondo. Oan ze tokatzea egu? Ba, bain baskaiak ematea. Bueno, jungo beha? Ja? Bazen. A ber, Inuk... Ze maider, bakoitzai bere plateren ez da? Normalian bai, bakoitza bere platera jaten du, batzu daukate pentsu berezia, beste batzu normala, hori bakoitza bere jan eukitzen du. Maider, hemen sofa mordo bat eta hoi mordo bat ikuste ditugu. Bai, hau da hotel bat. Orduan, txakurrak ite dutelo, sofan, oian, azkenean behien etxetan dauden ohituta bezala. Osa, bere etxian iten badulo sofan, emuna etortzen dira eta igotzen dira sofa gainea. Ez dauzkau kaiolak, osa dira, hola, ikusten duzun bezala, oiak, edo hamakak, edo... Lurra dago, dana preparatuta da, kalefazioan radiante. Bai, lurra berotuta goten da, eta gauetan eta hola, jartzen dira lurrian etzan, da manta batekin olokeza, eta oso ondo, dana bero-bero. Manterolako txakurrentzako hotel honetan zerbitzu osoa eskaintzen dute. Pentsio osoa eta txakurrak etxera joan behar duten egunean, baita bainua ere. Pentsatzen hasita nago bakarren bat, ez ote dagoen hemen hobeto bere etxean baino. Inuk, txintxo, dotore jarri baina da etxeaguteko. Pentsatzen zuentzako uda aste santua izango dela, lan gerina dakazuen garaia, ezta? Bai, aste santuak, udara, gabonak, baita ere. Txakur bat izaten da 15 euro gaua. Eta bi txakur egiten ditugu 22 eurotan. Gero bai batzutan, dauzkau presio berezi batzu, igual hilabete batean zehar utzi behar dutenak, edo bi hilabete, edo luzeako. Txakurrak alde egite duenen hoteletik, nola gatzea? Guztua nagusia ikusten duelako? Normalian bai. Oso gutxi bueltatzen diatzea, badaude, baina normalian oso guztua. Etortzen dira guztua eta juten dira oso guztua. Ba aldo jaberik, txakurra azten duenik. Bueno, normalian etortzen dira bila, normalian bai. Noiz honez gertatu zaigu, baina normalian bai. Ze emate izue, txakurrak? Ze sentitzen zu txakurrak emate izuela? Maitasun pila bat eta keja gutxi. Bai, da lan bat, azkenian ez dizute kontra egiten, daude denbora guztian gainean, etortzen zaigu goizian ez daukazula gogo askorik eta, egiten dizuten errezibimenduakin, oso guztu azten zela lanian hemen. Alegia, askotan, gizarten o gizaki baino, jarrera hobiak izate ditula. Dudai gabe. Maider, kuriosidade bat bakapa. Txakurren izenak zautu nahi nituzke. Batzuko. A ber, zena ez jakin. Ez dakit, hemen ikuste ditugunak. Bito, dauzkazu Lur, Roxy, Tosko, Harry, Trus, Inuk, Mac, Afrika, Sharpa, Arania, Tobi, Toni, Larry, Duna, Mos... Lur, pila bat daude, Lur. Gero, Iu, nola izen tipikoiek pila bat daude, bai. Jendearen izenak? Asko. Pertsonen izenak, ez da? Bai. Dauzkagu Basilia, daukagu Patxi, daukagu Toni, Neska, bai, pila bat. Eta izen arraruak, bai, izen arraru pila bat. Patxi ere bai. Daukagu Sara, gure kamara Patxi da, Ibon ez tezukiko, ez da? Ibon ez daukagu. Sara, banian. Ez gure aurkezlea bezalako izan, Txintxo portatu, inorrez astoratu eta ia zeren arrimatzea izan. Gu bagoaz, Sara hemen utzita eta beste Sarari, gure aurkezleari, gandarari, musua bidaliz, bai baitakigu oso txakurzalea dela. Aiatik, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean.